Gaur Lalezetik abiatuko gara, Ordiziako gaztaleiaketa irabazi baitzuen. Gaztandegiko instalazioak bisitatu ditugu bertan egiten duten lana ezagutzeko. Artzaintza da haien bokazioa eta belaunaldi erreleboa bermatuta daukate. Jarraian 3 albiste, Abra elkarteak Arabako Errioxako ardoak sustatzeko zabaldu duen kanpaina, pinuzuraren hematodoaren aurkako planaren simulazioa eta nekaturreko turismo baserrien okupazio maila. Arabako hegoaldean amaituko dugu saioa, Arabako Errioxan ia matx guztia bildu duteta. Matx mordoak kalitate handikoak dira eta ardo bikainak egiteko balioko dute. Ona hemen Narkaitz eta bere gurasoak Jose Mari Jauregi eta Eli Gorrotxategi. Laleze gaztandegikoak dira, Ordiziako ardi gaztaleiaketaren azken irabazleak. Gaizka semearekin batera, 3 dira gaztandegiko kideak. 1982an sortua, gaztandegia Ilarduian dago, Aitzkorri Aratz Parke Naturalaren sarreretako batean. Aitzuloko sarrera, paisaian nabarmentzen da, gaztandegiaren ikur. Garaikurrez eta txapelez betetako areto honetan ikus daitekeen moduan, arrakasta handiko eta lorpen ugariko 30 urte luze izan dira. Txukun, gogoz eta gogor lan egiten erdietxiak. Ordizian ez ezik, nazioarteko gaztaleiaketetan ere sari ugari irabazi dituzte. Ikusten duzu, sariak dira azkenean lan egin eta gero geratzen direna, ez? Eta, oso pozik gaude, guen dio disfrutatzen, azkeneko sariarekin, eta oso gustora. Ordizian irabazitako gaztari buruz aritu gara hizketan Elirekin. Martxoko gazta bat zan, eta Zapore aldetikan gatzagita saltzen zan bere puntu justun. Eta ez gehiegi, baino puntua bat zeukan. Eta nire ustez tekstura zeuken oso ona. Tekstura hori lagundu egiten zon Zapore hori aldetikan eta mantentzeko. Sariaz gain, Elik gazta guztien maila altua eta parte hartzaile askoren gaztetasuna azpimarratu dizkigu. Pixkanaka, belaunaldien arteko erreleboa iristen hasi da Euskal Artzaintzara. Justo igotzeko momentuan ikusi genuen, jende gazte asko eta hori poza handie ematen digu. Azkenean, gu erabaki genuen bizi hortaz bizitzea, modu hortaz bizitzea, eta ikusten dugu jende gazte asko apustu egin dutela gu bezala, eta gauzak oso ondo egiten ari direla. Lalezeren historia luzea da, eta abian jarri zen Jose Marik eta Elik erabaki zutenean gaztandegi bat sortzea eta ardilatxekin lan egitea. Laleze jaiotzen da hasieran, Jose Marin ilusio batengatik. Bere aiton amonak hemen zeren lehen, eta bai ardik eta behiak zeuzken, baino hurrengo generazioa ez zuten jarraitu. Bera betidanik naizon hartzaia izan, eta apustu bat egin genuen biok, eta garai hartan gure semek umek zien, baino ni beti esaten dut, hau da Laleze da denon apostue, famili guztiko apostue. Lauak lan egin dugu hau lortzeko, ardiditaz bizitzeko, eta azkenean lortu dugu kalitatezko produktu batekin gaztarekin bizimodu hori aurrea jarraitzeko. Esne ekoizpena urtarokoa da. Lalezen urtarriletik abuztura egiten dute gazta. Gaur egun, geratzen zaizkien produktuak merkaturatzen ari dira urtarrilean gazta berriak iritsi arte.
Josemarik eta Arkaitzek bildotsak larrera atera dituzte. Gaztandegiko lana funtsezkoa bada ere, Idiazabal gazta handiak egiteko prozesua artaldearekin hasten da, esnerik onena eskuratu behar data. Bueno, Idiazabal gazta egiteko, badakizue behar dugu ardilatxan esnea erabili, eta gazta egin behar da, hori, Euskal Herriko lurretan, ez? Ardi horiek, latxak, behar dute inguruko larrek erabili, bere bazka oso garrantzitsua da, gero kalitatezko esnea eukitzeko, eta beraiek ere osasuntxoak egoteko, ez? Eta nahi bali maduzue, Josemari eta Arkaitzekin joango gara, bernola ibiltzen dira gure ardik. Josemarik eta Arkaitzek zuaizti ikusgarri batera eraman dituzte bildotsak, Kobazuluaren sarreratik oso gertu. 50 bildots izango dira, aurten bertan jaioak denak. Hemengo hartalde hau gure etxeko aurre arkumak dira, aurrerako utzitako arkumak. Orain ja 7 hilabete pasa dituzte, urtarrian jaiotakoak dira, eta gure etxeko ardi honenen umeak dira, ez? Eta ardi horiek inseminatzen ditugu arkauteko aziarekin, eta bertatik arkume hauek uzten ditugu aurrerako. Ahari batek estali behar ditu, eta erditzen direnean artaldiarekin elkartuko dira. Lehen aldiz zerditu ondoren, ardiak intseminazio bidez estaltzen dira ardiekineko ahari hautatuak erabiliz. Baina ikusten duzuen bezala ariekin daude, sasiariak dira, eta hauek ez daukate ez tratamentu hormonalik eta ez ezer, hauek naturalki estaltzen joaten dira, beraiek pubertarora iristen diren heinean, eta behin beraiek estali eta umatzen hasiko dira urtarria bukaera aldera edo gutxi gora bera, eta gero beste hartaldearekin batera juntatuko ditugu, eta beste hartaldearekin batera horren urtean jetzi eta hauen esnearekin ere gazta egingo dugu, ez? Gainerako ardiak abendu hasierara arte ibiliko dira Aitzkorri Aratzaldean eguraldia lagun. Abantailak nabarmenak dira ganaduarentzat, baina baita gizarte osoarentzat ere, ardiak bezalako lorezainik ezpaitago mendiko larreak zaintzeko. Orain dela gutxi arte ardiak jeizten egon gara, baina ja antzutu genituenean hor goiko mendi horretara bidalegin dituen, eta hor egongo dira gutxi gora bera azaroa bukaera abendu hasierara arte. Dana segun eta ze eguraldi egiten duen eta horrela ez, baina gutxi gora bera hor goran egongo dira, eta bentaja aldetik esan dezakegu gu ere lasaiago gaudela epe honetan, eta beraiek ere ematen duenez gustora daude mendian, eta paisaje aldetik eta bere laguntzen du ez, beraiek goran egonda beraien lana egiten dutela. Bildots batzuek lepoko txiki bat daramate. GPS-ak dira eta balio dute hartaldeak zehatz-mehatz non dauden jakiteko. Gailu horiek artzainen lana errazten eta arintzen dute. Hasiera batean semi-estensibo esan dezakegu, eta gero estensiboan ibiltzen direnean, jakiteko non dauden, jesteko biltzeko edo aurre arkumak gauean etxera sartzeko eta jakiteko non dauden. Naiz eta beko mendian ibili, orain goikoan daudelako, baina beko mendian daudenean ere nahiko handia den mendia, jakiteko non dauden eta asko laguntzen digu, eta momentuz gustora gaude GPS hauekin. Artzainen beste tresna garrantzitsu bat ardi txakurra da.
Lalezen batez ere euskal ardi txakurra erabiltzen dute. Josemarik askotan hartzen du parte ardi txakurren lehiaketetan eta sari asko irabazi ditu. Txakurrak trebezia handiz gobernatzen du hartaldea. Azkenean, eguneroko lanean erabiltzen dugu, lagunaz aparte txakurra lanerako tresna ere bada, eta asko laguntzen du, bai ardiak mugitzerako garaian, ere batetik bestera eramateko, eta ikuiluan bertan ere askotan behar izaten da bere laguntza, eta hori, erabiltzen dugu, bi txakur mota ditugu, bat euskal arte txakurra, beti nik izan duguna, eta border collie batzuk ere baditugu. Lalezen, Elik eta Josemarik badute erreleboa, egiten duten lan bikainari segida emateko. Nire gurasok azkenen apustu bat egin zuten, eta lan asko egin dute, beraien bizitzan zehar, nik uste lortutakoa handia dela, eta ze suposatzen den niri, ez dakidala ondo edo gaizki egingo dudan, baina saiatuko naiz bereek egin dutena gutxienez mantentzen, eta aurrera egiten, ez? Aurten ere, Ordiziako lehiaketak gorenera eramandu berriro Laleze gaztandegia. Baina hartzainek egindako gaztek orokorrean erdietsi duten maila bikaina are garrantzitsuagoa da. Irailaren 27an, Arabako Errioxako upategi elkarteak estrategia berria aurkeztu zuen Gasteizko hornidura merkatuko terrazan. Arabako ardoen kalitatea eta berezitasuna nabarmentzeko, A-letra erabiliko dute ikur gisa, eta Arabako ardoak bereizteko eta errazago identifikatzeko balioko du. Datozen asteetan euskal hiriburuetan ezagutaraziko dute A-letra. A-letra hitz hauetan guztietan dago. Ardoa, uzta, usaina, zaporea. Aurkeztu dugun letra hau oso garrantzitsua da. Letra horren atzean daude gauza asko, ez? Arabako ardoaren arima esan daiteke. A horrek egingo dio kontsumitzaileari errestu erosterako momentuan erabaki behar duen ardoa, arabakoa, artesanoa, erosiko duen ala ez. A hori erresteko gauza da bada. Bestalde, Euskadin baso izurrite bat simulatu da, pinuzuraren nematodoaren aurkako kontingentzia plana optimizatze aldera. Eusko Jaurlaritzako elikadura, landagarapen, nekazaritza eta arrantza sailak zuzendu du ekimena. Autonomia erkidego guztietako eta hainbat sektoretako 90 parte hartzaile bildu ziren beraz, urriaren 1 eta 2 Gasteizen. Helburua simulazio bat egitea zen, pinuzuraren nematodoaren aurkako kontingentzia plana nola gauzatu aztertzeko. Nekatur, Euskadiko turismo baserrien eta landetxeen elkarteak oso positibotzat jo du ostatuek udan izan duten okupazio maila. Turismo eredu honek Euskadirik intimoena ezagutzeko aukera ematen du, turismo baserrien eremuak masifikatu gabe. Baina arrakastan lotan gozo geratu beharrean, nekaturreko bazkideak dagoeneko lanean hasi dira udazkenera begira. Gure herrian paisaiak eta inguruak aldatu egiten dira, baina turismo baserriak aukerarik onenak dira oraindik Euskadi barrutik ezagutzeko. Goiz-goizetik eta mahatsbilketak irauten duen bitartean, Arabako Errioxako errepideetan traktoreak baino ez dira ikusten etengabe joan da etortzen mahatsez zamatuta. García de Olano upategian, Paganosen, dena daukate prest azken mahats mordoak hartzeko. Azken mahats mordo zuriak dira.
Poioto lursailean, leku ikusgarri batean, mahats biltzaileen taldea buru-belarri ari da lanean. Biura barietateko mahats zuria eta tempranilo mahats beltza nahasturik daude mahasti honetan. Ia 35 urteko mahats ondoak dira. Estamos en Poioto. Poioton gaude, Paganos eta Leza artean. 650 zazpieun metroko altueran. Une honetan, mahats zuria biltzen ari gara, biura barietatekoa. La variedad biura. Eguraldiaren ikuspegitik urte zaila izan bada ere, kalitate handiko mahatsa da. Halere, kantitate aldetik ez da oso oparoa izan. Eguraldiaren ondorioak leuntzeko, garrantzi handikoa da urte osoan mahastiak arretaz zaintzea. Ya lo veis, que está lo más sano posible. Ikusten duzuenez, lukua oso ondo dago. Giratu eta matxale guztiak berdinak direla ikus dezakegu. Urte osoko lanaren emaitza da hau. García de Olano upategian, lanaren 185 lursailean egiten dugu. Mahastizainak gara, baina batez ere nekazariak gara. Zirkunstantziek bultzatu gaituzte ardoak ekoiztera eta merkaturatzera. Mahasti lana zeinen esklusiboa den azaltzeko eta erakusteko modu bat da hau. Haienak eta ostoak kentzen ditugu. Osto bakoitzari ernamuin berri bat sortzen baitzaio. Haiena alegia. Beraz, anduia estaltzen duen guztia kendu behar da. Anduia zenbat eta oksigenatuago egon, orduan eta irestatuago egongo dira landarea eta fruitua. Eta horrela ezetasun eta onjo gutxiago. Guk horrela egiten dugulan. Menos humedad. Mahats bilketaren aurreko egunetan euria egin du. Hori delata, mahatsa biltzeko prozesua azkartu da eta ia Arabako hegoaldeko mahastizain guztiak aldi berean hasi dira mahatsa biltzen. Horren ondorioa da, langile taldeak falta direla. Azken egunetan botatako euriek prozesu guztiak bizkortu dituzte. Ez dakigu zer gertatuko den bihar, baina egunotan euri asko egin du. Beraz, mahatxondoak ur guztia bota behar du. Eta noski, hobe eguzkiak ez badu gehiegi jotzen. Bestela gordin egotetik, ustel egotera pasako litzateke fruitua. Mahatsa ezpada osasuntsu iristen upategira, oso zaila da ardo ona egitea. Una dificultad a la hora de elaborar el vino. García de Olanon 45 hektarea dituzte eta 18.000 litro ateratzen dute mahats mordo zurietatik. Jose Luis, bere anaiak Fernan eta Jorge eta Nagore arduratzen dira upategia kudeatzeaz. Jose Luisek upategiaren historia kontatu digu. Nosotros empezamos con... 1980 urteko krisiaren ondoren hasi ginen García de Olano markarekin. Bi usta genituen eta hirugarrena bidean zen. Beraz, zerbait egin behar genuen tokia zabaltzeko eta ardoa merkaturatzen hasteko. Upategian geunden 3 anaien eta aitaren artean, gure ardo marka ateratzea bururatu zitzaigun. Egia esan 10 neba-arreba gara, baina proiektu honetan 3 sartu ginen. Eta lanak banatuta dauzkagu. Mahastia, upategia eta merkatua. Bakoitzak bere zeregina du. Nire emaztea ere gurekin dago. Administrazioaz eta esportazioaz arduratzen da. Beraz lan guztia banatuta daukagu. Dividido todo el trabajo. Mahatsa upategian sartzen denean, ardoa egiteko prozesua hasten da. Mahatsa arrisku orotatik kanpo dagoela ikustea, lasaitasun handia da mahastizainentzat. Bueno, una vez que entra en bodega, lo que es en el blanco pasaría... Upategian sartu ondoren, mahats zuria prentxatu egiten dugu. Eta hortik, zuzenean, andeletara. Ardo ondarrak garbitu eta zikinkeria guztiak kentzen dugu. Gero, handel batean sartu eta hilabetez uzten dugu hartzitzen. 10 eta 14 gradu artean.
14 gradutik gora lurrinak eta zaporeak galdu egingo lirateke. El aroma, se marcharían sabores. Bueno, una vez que entra en bodega ya nos relajamos un poco. Behin upategian sartuta lasaitu egiten gara pixka bat, baina egunero gain-gainean egon behar dugu. Dena den lasaiago gabiltza, orain ezpaikara eguraldiaren beldur. Matxa bildu aurretik, kaskabarra egin eta uzta galdezakegu. Edo usteldu eta alferrik galdaiteke. Zure esku ez dauden arrisku asko daude. Hori da politena, urte guztiak direla desberdinak. De que todos los años son diferentes. Eskualdeko ardoekin konpromiso handiagoa hartzeko eskatzen die García de Olanok euskal kontsumitzaileei. Jatorri izeneko ardorik onenak, Arabako Errioxakoak direla esango nieke nik euskal kontsumitzaileei. Gure upategiak txikiagoak direlako. Batez ere, familia upategiak direlako. Beraz, tabernan, Arabako Errioxako ardoa eskatzeko esango nizueke, baina ez Errioxako ardoa. Arabako Errioxako ardoa baizik. Ardo jatorrak benetakoak, Arabako Errioxako ardoaren etiketatunak. Rioja Alavesa. Muino batetik biltzaileak ikusi ditugu erritmo honean lan egiten, olibaz beteta dauden olibondo zinguratuta. Bien bitartean, indar berritzeko prestatu ohi duten hamaiketakoa erakutsi digu Jose Luisek. Ikusten duzuenez, haienak daramatzago, eta parrilla ere bai. Bazkalorturako dira, erreki bat egingo dugu. Saieskiak, irugiarra, lukainka. Hemengo otordu tipikoa alegia. Antzina egiten zena. Janaria lursailetara eramaten zuten, ez baitzen posible etxera joatea bazkaltzera. Orain autoak ditugu, baina lehen ganadua baino ez zegoen. Eta denbora asko galtzen zen joan etorrietan. Lantaldea etengabeari da mahatz-mordoak atoian usten. Atoia bete ondoren, Jose Luisek upategira eramango du, eta berehala itzuliko da mahatz bilketarekin jarraitzeko. Orain upategira joan mahatsa deskargatu, prentxatu, eta gutako batan geratuko da. Eta besteak maztian lanean. Jarraian, San Roque izeneko lursailera jo dugu, Eltziegon, oraingoan mahats beltza nola biltzen duten ikusteko. Samaniegoko Aluti zupategiaren lursailetako bat da. Lantaldean 16 lagun daude. Beste mahasti batean lana amaitu ondoren ona etorri dira. Aluti zupategiak ere zailtasunak izan ditu mahats biltzaile taldea osatzeko. Adibidez, duela urte hauetan, urte pasadaen antzerako izan da, guk espero genuen irailan astea, eta azken astean dena aurreratu egin behar dugu klimaren aldez. Esan bezala, eguraldia delata urte zaila izan da. Eta horren ondorioz ezoiko zerbait gertatu da. Lehenago hasi dira mahats beltza biltzen, mahats zuria baino. Normalean, alderantziz izaten da. Urte honetan, urte osoa gutxi gora bera parekatua joan da urte pasadoren bitartean, baina orain abuztuan ez dugu bero asko izan, eta hori dena pizka bat atzeratu du, baina azkenean duela azken astean dena aldatu da, eta dena pizkatxo bat aurreratu egin behar dugu. Aluti zupategian 3. belaunaldia eta 2. ukondo-zukondo ari dira elkarrekin lanean. Eduardok eta Jose Ignaziok gazteak erakarri dituzte sektorera. Iker eta Aritz anaiak eta Edu eta Paula neba-arrebak. Gaur egun 9 marka dituzte merkatuan. Esperientzia enologikoak eta ostatua ere eskaintzen dira Aluti zupategian.
Muntitz familiako kide partekoak gara, eta gaur egun bigarren eta hirugarren generazioa parte lanean gaude egun, eta orain pizkanaka joan gara dena gorantz, eta gaur egun daukagu 70 gutxi gora bera hektaria propiak, eta hasieran nire aita eta nire osa hasi ziren 3 edo 4 bi ardo mota desberdinak egiten, eta gaur egun daukagu 9 ardo mota gure upaletegian, eta denak egiten ditugu gure ematzekin. Esan dut, 9 ardo mota egiten dugula, baina gure lema da embotellamos experiencias. Orduan, ardoa egiten, baino beste gauzak egiten dugu. Adibidez, esperientziak diferente egiten ditugu eupaletegian, eta landetxe bat daukagu, eta denok zaudete gonbidatuta etortzera. Aurten mahatsa osasuntsu dator, eta horri esker ardo handiak egingo dituzte. Bueno, hemen ikus dezakegu tempranillo mahatsa daukagula, bale? Varietate hau erabiltzen dugu maceración carbónica ardoa egiteko. Maceración carbonikoa da prozeso bat nire familia eta Rioja Alavesan, Araban Errioxan egiten dugun betiko ardoa. Eta ardo hau egiten dugu bi varietateekin, tempranillo eta biura, tempranillo beltza eta biura zuria. 25 urteko lursail honetan kopa sistema erabili dute mahatsondoak inausteko. Paulak azaldu digu zergatik. Mahatsa hauek mota honetan daudela, eta horregatik ezin dugu makina vendimiadorarekin sartzea mahatsa hau bilaketa egitera, baina horregatik egiten dugu dena eskuz, eta guretzat hobetoa kalitate hobea edukitzen dugu modalitate honetarekin, baino beste modalitatea baino. Samaniegoko upategi honetan ere konprometitzeko eskatzen diete kontsumitzaileei. Hemen ardo bikainak egiten dira, eta gainera 0 kilometrokoak. Espero dugu gure ardoa Euskadi osoan kontsumitzea, eta jendea Arabar Errioxarekin babestea, eta denok batera egin gure ardoa gero eta gehiago kontsumitzea Euskadiren barruan. Urtean zehar egindako lan ugarien emaitza jasotzen ari dira Arabako Errioxako mahastizainak eta ardogileak. Lur honek dituen ezaugarri naturalez gain, mahastilan zorrotzak dira Arabako hegoaldeko ardoen kalitatearen jatorria. Hemengo ardoak oso preziatuak dira eta mundu osoan dira ezagunak. Eskualdeak kulturalki estu loturik dago mahastiei eta ardoei. Eskualdearen bultzatzaile ekonomikoa izan den eta oraindik ere baden jarduera biziki maite dute bertokoek. Horri esker, kontsumitzaileok kalitate goreneko ardoak eta batez ere, pasio handiz egindako ardoak dasta ditzakegu.